Bueno, berdinketa metodoaz, egin behar den beste ariketa bat. Egun dago eta maitu garen horri aldeko, zazpigarren ariketa. Hemen dauz, sei sistema. Bueno, berdinketa metodoarekin, prinsipioz, hau, sistema berezia da. Zetxik, lehenengo ekuazioa, ja, bada, ekizaren balioa zein dan. Beraz, errezena da, gero, ordezteame eta kalkulatziai. Baina, berdinketa metodoan, ez ezagun bardina askatu behar denez, ba hemen bietan askatuko dugu goian dagoen bakarra eta ja badago, x berdin dago, eta behian x askatu, berdin 6 gehi. Bi hauek bardin du, 6 gehi berdin lau, beraz i berdin lauken 6, i berdin minus bi, eta x lau denez, egun gozan jai batzita. Bale? Simple. Bigarrena. Bigarren honetan, egingo duguna izango da hemen x-a bietan dagoenez koefiziente bateaz barun egingo dugu x bakandu bietan beraz, minus lau kenirui eta 6 gehi bi elkartzen ditugu hauek oza, ekuazio batean barrintzen ditugu biak 6 gehi bi berdin minus lau kenirui iak elkartu eta zenbakiak elkartu bebai, beraz, bosti berdin minus amar. Beraz, zati bost eginez, minus amar, zati bost, minus bi. I minus bi denez, bietariko batera etorri, goian adibidez, minus lau, ken iru bider minus bi, minus iru bider minus bi, gehi zei da, kontuz ikurrekin, minus lau, gehi zei, bi. Beraz, x-aren balioa bi, i-aren balioa minus bi. Hau da, soluzioa. Urrengoa. Urrengoan berriro, gertatzen da lehen pasadana. I badatorria askatuta. Kau, bigarren ekuazioa dago pizkate desordenatuta, ez? Normalean x eta i jartzen dira alde honetan, eta, bueno, ez preocupatu horrekin. Dauden lekuan ere, berrin da, aldira pasalde batera, ekokapen ez da izan behar razo bat. De hecho, hemen zeingo dugu, ba, bi x askatzek, i askatzeko parkatu, bost hau bestaldera pasa, oda, zazpi x gehi bost berdin bi i, zegoikua badagoia i askatuta, eta i askatzeko hau zati bi. Bai? I berdin zazpi x gehi bost zati bi. Beraz, bi hauek bardin du. Zei x berdin zazpi x gehi bost zati bi. Bider bi egiten dugu, edo bi hau bestaldera doa bidertzen, beraz, bi bider zei x eta bi bider honeaz desagatzen dira, beraz, ama bi x berdin zazpi x gehi bost, zazpik entzen bestaldera, bost x berdin bost, x berdin bat. X bat denez, i zei bider x denez, ba zei bider bat, x. Beraz, soluzioa, da, x berdin bat, i berdin zei. Soluzio A, bakarra. Urrengoa, D. Kasu honetan, naiz eta hemen i bakarrik agertu, bueno, nik ere bakiot beti esara azten askatzen justu, ez pasaizu korritzen, bueno, ba, igual hartzen duzu biderik luziena. Bueno, ba, bide hori jorratzeko edo ikusteko zelan egiten dan, hemen daukazue. Bueno, orduan, baditugu hemen x askatuta, 3x berdin minus lau gehi lau i, 2x berdin minus bat keni, eta hon, bai goikua zati iru eta bekua zati bi eginez, askatzen dugu i, x abietan. Orain, biak bardin du. Minus lau gehi lau i zati iru, berdin, minus i bat, ken i zati bi. Mkate zei denez, biak zati zei bihertuko dugu. Lehen, konturatu zari, ez dakit, ariketa baten egin dugu gauza bera, eta esan dugu, hauze bi bestaldera doala, eta beste iru, ona ere aldala etorri bidertzen. Konturatzen baseri, amentik ona aldala salto egin. Guk jarretuko dugu bidea. MKT-az bidertu, bider 6 alde bietan, 6 zati iru bi, eta 6 zati bi iru. Eta gero, egingo dugu biderkaketa. Beraz, bi bider minus lau minus sortzi, bi bider lau i sortzi i, iru bider minus bat minus iru, eta iru bider minus i minus iru i. Iak elkartu, zenbakiak elkartu bebai, iru gehi, irui gehi sortzi amaikai eta minus iru gehi sortzi bost. Beraz, i geratzen da bost amaiken. Orain, i hau sartuko dugu adibidez ekuazionetan. Iaren ordez bost amaiken.
Beraz, geratzen da, minus bat, ken bosta maiken, zati bi. Minus bat, dira, minus amaika maiken, minus amaika maiken, ken bosta maiken, dira, minus amasei amaiken. Zati bi. Bueno, zatiketak batzutan, errezago ikusten duzu ezeran dan, zati bi pinito lani, bi zati bat. Beraz, minus amasei, zati bider bat, minus amasei goian, zenbakitzailean eta ezindatzailean amaika biderbi, hogeta bi. Amaika biderbi nik ez dut bidertu, zaitxik, amasei zati bi simplifikatu alizego dalako. Vale? Eta hobetu ikusten dalako simplifikazio oranik. Bidertzen baduzu eta gero simplifikatu egiten baduzu ere ondo dongo zan. Beraz, minus sortze maiken. Soluzioa, x minus sortze maiken, i, se, bosta maiken.